Zapatok naute bidez bide, eskolatik gerrara ekarri, zapatotan ikasia naiz ni, mundua zein den lazgarri. Larretan barna nire zapatok, ninduten ilargira eraman, laminen ohean dira etzaten, aspertutakoan dantzan. Zapatotan ekarriak ditut, lokatzata emazte malkoa, errespetuz tratatu dituzte, herria eta jainkoa. Herririk herri dira zapatok, irten biderantz beti bihurtu, aitzinatu ez izanagatik, ederki naute zuhurtu. Hirietako zapata denek, txiroen eta aberatsenek, aste honetan azpiko zolan, higatuko ez dukete. Zapatok ez dute joaten az, soroak dituzte hauek laket, museoan sartzen direnean, bertarako utz ditzaket. Paradisuan ez omen dira, zapata txukunak onargarri, zikin ezazu ongi zapata, jainkoek zaitzaten barka. Jainkoek zaitzaten barka. Baina atera behar dute. Zapatak, zapata berriak urtean urratzeko, kanikak, klarionak eta txotxak. Kilometroen motxila, oinezen bixera, herriuratzen elastikoa, ibilaldiaren kuadernoa, araba euskaraz ejertzea, arbela elektronikoa eta nitbuka. Xabiertxo, Eki, Xavier, Mikel, Eukene, Miren, Tomas, Irati, Jurgi, Odei, Izaro. Azaldaketa, lehen zigorra genuen euskaraz hitz eginez gero, orain dena euskaraz egiten dugu. Lehen abesti bakarra genuen ikastetxean, Cara al Sol. Orain kantari ematen dugu elguna. Zein abesti Guk ere kantari ematen dugu eguna. Beno, eta ikasten, hori ere egin behar baita. Bai, baina ikastetxera bidean kontu zibiltzeko esaten digu amak. Galdetuz gero, izebarenera goazela erantzuteko. Zer gertere? Aitari, disko berri bat ekarri dioten daiatik. Michel Abgeria izu. Nor? Bai, gu gira Euskadiko gazte diberria. Spotifyren bitartez entzuten ditut nik, Kentzazpi, bidertzean, esne beltza. Eta berritxarrak. Berritxarrak orain ere? Gure etxean berritxarrak daude Franke izeneko batek irratian abazabaltzen duen bakoitzean. Madrilgoa omen da. Madril? Handik mehatxuka ari direla entzun diet gurasoi. Bert eta Lomze esaten dute.
Ez datorrela gauza honik, beraiek nahi dutena ikasi behar dugula, eta kanpotik etorriko direla guri azterketak egitera, eta gela zatituko dutela, froga genditu dutenak alde batean, eta ez dutenak beste aldean. Guri ere egiten dizkigute, frogak. Beste eskola batera joan behar dugu gainera, ikastetxeaz kanpo. Aski da, Aitona! Zer diozu azukreko eskorra? Aski dela, zatoz 21. mendera. Zer egiten dut nik? Horrela, haurtzaroko gorputzera itzulita. Gure ikastolek, mende erdi bat, 50 urte bete dituztela ospatzen ari gara. Beno, denek ez, egungo komunitate zabal eta anitza osatzen dugun ikastoletan lehen bizikoek. Orduan, hor dauden horiek ez dire Xavier, Mikel, Eukene, Miren eta Tomasen gurasoak. Xavier, Mikel, Eukene, Miren eta Tomas zarete. Zenbat aldatu zareten uda honetan? Aitona, esna zaitez, ikastolen ikasturtearen hasiera ekitaldian gaude eta... Ara, eta ni piura honekin. Zer ari zara, Aitona? Egoerak agintzen duen moduan prestatzen, oso ekitaldi garrantzitsua da, gero? Bai, eta oso jende importante etorri da gaur ekitaldira. Eta honezkero, urduritzen hasiko ziren. Ez da horrela Teitu jauna? Betor bada esateko duena azaltzera. Bai, betorri ikastolen elkarteko lehendakari Koldo Teitu jauna, ikasturte honetarako ikastolen erronkak eta helburuak azaltzera. Eskerrik asko. Sailburu Anderea, aldun nagusia, agintari, ordezkari, eragile, ikastolakideok, egunon guztioi eta ongi etorriak denok ikastolen ikasturteko hasierako ekitaldira. Andoaingo udala ere eskortu nahi dut, bigarren urtez jarraian areto hau eskaini digulako. Aurkezleak ongi adierazi duten moduan, mende erdi bat igaro da dagoeneko. Gaur egun, komunitate hau osatzen duten ikastoletako lehenbizikoak sortu zirela. Ugandik hasi baino lehen ordea, gure bidelagun diren edo izan diren beste 3 erakunde zoriondu nahi ditut. Aste honetan Europatik eta Gipuzkoako Aldunditik jaso duten errekonizimenduarengatik. Hau da, Euskaltzaindia, egin eta egunkaria. Gaurko ekitaldian, 40 urte beteak dituzten ikastolak omenduko ditugu. Ikastoleen historiak urte gehiago eduki badituen arren, haiek bai dira gaur egungo ikastolen aurrekari zehatzak. Haiek ditugu sorburu eta haiek irekitako bidean aurrera egiteko akuilu. Garai oso zailetan altxatu ziren, haizea kontra eta ikaitzak edozein unetan jo zezaketen garaietan. Baina indar sortzaile handiarekin eta herriaren eta herritarren babesarekin altxatu ziren. Gaur egun, aurkezleak esan duten bezala, ezin esan garai haietako mehatxu asko iragana direla. Aitzitik, gure hezkuntzaren aurkako eraso bortitzak iritsi zaizkigu. Espainiatik eta Frantziatik. Dela lege berrien baten bitartez, dela duela mende batzuk atsegeragoko legeen bitartez. Ataka oso zailean ipini dituzte gure ikastolak eta gure hezkuntza sistema. Eraso horiei aurre egiteko eta defentsa babesa eraiki behar dugun denon artean. Horretarako, adorea, determinazioa, batasuna, elkarlana eta adostasuna beharko ditugu. Ez diogu beldurrik lan horri. Ikastolen taldeak urteotan guztiotan erakutsi du eta frogatu da sustraisakonak dituela euskal gizartean. Elkarlana, ekintzailetasuna eta gure bidean aurrera egitea dira talde honen ezaugarriak. Horrek ematen digu indarra aurre egiteko iraganean ainguratirikoak mehatxuka datozkigunean. 1850 urteko lege baten oinarrituta, Baioneko subprefektak ikastolan garapena gerarazi nahi du. Baina ez da subprefetaren apeta hutsa. Prefetaren eta Frantziako Barne Ministerioaren bedeinkapena are agindua dauka. Hendaiako eta Beskoitzeko ikastolek zuzenean jasan dute erasoa. Ez dute
Ez dute inolako eragozpenik auzapezak eta hautetziak auzitara eramateko. Baina ez dira Hendaia eta Beskoitzekoa bakarrik. Seaskaren ikastola guztiak daude mehatxupean. Uda honetan, ondo dakizuen moduan, Seaska ez da geldi egon. Alderdi sozialistaren egoitzaren okupazioa, manifestazioak, kalera eramandu aldarrikapena. Frantziako gobernuko ordezkaritza batekin ere bilera izan du. Ez du emaitzarik izan. Horrek, ordea, ez gaitu geraraziko. Ikusi da, ikastolen inguruan dagoela batasuna. Irakasle, ikasle, guraso eta herritarrena. Ipar Euskal Herriko ikastolen garapena sustatu eta bultzatuko dugu. Erakunde publikoak harturiko engainamendua bete dezaten, presioa eraginez, herritarrengan eraginez, eragileen atxikimendua eta batasuna bilatuz, eta kalean egon behar bada, kalean egonez. Kezkaz beteriko ikasturte hasiera izan da, bai. Baina gora doa, Seaskako ikastolek hartzen dituzten haur eta gazteen kopurua. Urriaren 19 honetan, gainera, ikastolen etxea irekiko da kanbon. Hori da gure bidea. Ikastolen garapenari eustea. Bestetik, helburu eta erronkaz beterik hasi dugu ikasturtea. 3 aipatuko ditut. Euskal kurrikuluma garatzen jarraitzea da lehenbizikoa. Joan den ikasturtean aurkeztu genuen eki proiektua. Kompetentzietan oinarrituta Euskal kurrikuluma garatzen duen egitasmoa. Ikasturte honetan, gure ikastoletako DBH bateko ikasleen eskuetan dagoeneko. Horretan sakonduko dugu. Ikasmaterialak ekoitziz eta berau aplikatzeko irakasleen formazioan eraginez. Hezkuntza eta gizarte eragileen arteko akordioan du oinarri. Eta ikastolok hartu genuen ura garatzeko ekimena. Egindako bidea etapa partekatu baten abiapuntu bihurtu behar dugu. Orain, denon arteko ekimena izan behar du. Lan hitzarmena da bigarren helburua. Gure ikastoletako langileen ordezkari sindikalekin ikastolen lan hitzarmena adostu nahi dugu. Negoziazio kolektiboaren bitartez. Hurrengo urteetarako gure hezkuntza proiektua aurrera ateratzeko beharrezko egonkortasun laboral ziurtatu behar dugu. Une, korapilatsuak bizi ditugu Eusko Jaurlaritzak alde bakarrez gure langileen soldatak murriztu zituenetik. Egoera bidegabe hori konpontzen ahalegintzen ari gara. Baina bitarte honetan akordio bat lortu beharra daukagu. Krisi garai honetan ahalegin handiagoa egiteko prest gaude, baina horrek ikastolen bideragarritasuna arriskuan jartzen ez badu. Era berean espero dugu Eusko Jaurlaritza hezkuntza lege berri baten abagunean ikastolen titularrekin eta sindikatuekin soluzio bide bat partaide izatea. 3. puntua, inbertsioei dagokie. Kooperatiben inbertsioen deialdiaren negoziazioa bultzatu nahi dugu. Azken urteotan, ikastolok 40 milioi euro jarri ditugu inbertsioetan. Gure azpiegituren hobekuntzan, baliabidetan, ez gatzaizkio Eusko Jaurlaritzari eskatzen beste 40 milioi jarritzan. Aitzatik, elkarlana eskatzen diogu. Ikastolek derrigor egin behar duten inbertsioetarako. Ezin dut, aipatu gabe utzi begien aurrean dugun beste erronka handi bat. Hego Euskal Herrian, LOMCE legea dugu mehatxu. Espainiako legebiltzarrak ziurrenera udazken negunetan onartuko du. Eta datorren ikasturtean aplikatzea espero da. Epeak beteko diren edo ez gora bera ezin dugu geldi egon. Ikastolak hezkuntzako hainbat eragile eta sindikatuekin batera manifestaziora deitu dugu. Urriaren 12an izango da, Bilbon, Arratzean. Manifestazio koloretsu eta alaia egin nahi dugu. Euskal kurrikulumari zuzenean erasotzen dion lege zentralitzaile eta atzerakoia salatzeko.
baina baita ere, nola ez, hezkuntza sistema propio bat aldarrikatzeko. Bilboko kaleak bete nahi ditugu gurasoekin, ikasleekin, irakasleekin, herritar guztiekin. Badakizue beraz, urriaren 12an, arratsaldeko 5:00 Bilboko Jesusen plazan dugu hitzordua. Espainiako gobernuari erakutsi behar digolako ez dugula onartzen inposatu nahi digun hezkuntza erreforma atzerakoi eta doktrinatzaile hori. Erakutsi behar dugulako hezkuntza propioa nahi dugula. Herri honetan eta herri honentzat egina. Kanpo eskuzartzeetatik salbu egongo dena. Legezko babes sendoarekin. Mobilizazioarekin batera, hezkuntza eragilekin, gizarte eragilekin, eragile politikoekin eta erakundekin elkarlana ere nahi dugu. Lomce legearen eragin negatiboen aplikazioa eragotzi ahal izateko neurriak adosteko batetik, baina baita alternatiba sendoak eraikitzeko ere. Bi ildo horrietan ari gara ikastolak. Mobilizazioetan eta elkarrizketa mailetan. Bestetik, honezkero jakingo duzue, hedabideetan agertu bai da, Eusko Jaurlaritzak euskal kurrikuluna garatzeko eta dekretu bidez arautzeko eta hezkuntza lege berri bat proposatzeko asmoa azaldu digula hezkuntza eragileoi. Zer esango dut bada? Ongi etorria ematea, baina ezin dut. Ikastolen urteetako eskakizunak dira biak. Baina biak osotasunean ikusten ditugu. Alegia, batak bestea behar duela. Derrigor. Uste dugu gainera, egitasmo horrek ezin duela atzerapenik izan. Une erabakigarria da. Eta zapusten utzi eskero, ondorioak oso kaltegarriak lirateke. El diesa jogun bada lanari. Garatu eta arautu dezagun denon artean adostu genuen euskal kurrikuluna eta eman dezaiogun babes juridikoa. Egin dezagun hezkuntza lege berria. Sare publiko eta kontzertatuen arteko dikotomia antzua alboratuz. Bakoitza bere izaeratatik, berdintasunean, finantziaketa egokiarekin, baliabide berdinekin, aukera berdinekin. Elkarlana ari gara eskaintzen. Beti prest edukiko gaituzue horretarako. Era berean, jarraipen zehatza egingo diogu EPEI eta edukiei, lehen esan bezala. Mai gainean jarritako proposamena osotasunean ulertzen dugulako. Ikastolakideok, lagunok, erakunden ordezkariak ikusten duzuen bezala, helburu eta erronka handiko ikasturtea izango dugu. Urteetako etorkizuna jokoan egon daiteke. Ezin dugu hutsik egin. Adorez, determinazioz, batasunez eta adostasunez ekiteko unea iritsi da. Baina zerbait nabarmentzekotan elkarlanaren garrantzia azpimarratu genuke. Elkarlanaren garaian gaude. Elkarlana eskaintzen eta eskatzen dugu. Ez genuke ulertuko aukera hau alferrik pasatzen ustea. Eskerrik asko guztioi. Mila eskerta ditu jauna, bauzu galtza eta gona betetzeko lan orain ere. Jende importante gehiago ere etorri da gaurrona? Ez da egia izango. Bai horixe, Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburua dugu gure artean. Beno, Ara? kultura eta hizkuntza politikako ere bada. Ara? Kristina Uriarte anderea, zeure txanda da. Aldun nagusi jauna, ikastolen elkarteko presidentea, ikastoletako ordezkariak, agintariak, jaun-andreok, egun on guztioi. Lehenik eta behin, eskerrak eman nahi nizkioke ikastolen elkarteari, ohikoa duen legez, ikasturte hasiera honetan gonbidapena luzatzeagatik.
Beste kurtso baten aurrean gaude. Ikastola batzuentzako 50. Ikasturtea da. Eta erronkaz jositako hilabeteak ditugu aurretik. Lana dugu aurretik beraz, baina orain arte bezala, baikor jarraitu behar dugu. Ikastolen irekiera ekitaldian gaude, baina hemen gaudenok ondo baino beto dakigun arren, utzi ezaidazue oinarrizko hausnarketa batekin hastea. Gaur egungo gure hezkuntza sistema ez dut ikastetxek bakarrik osatzen edota agintariek. Hezkuntza sistema, hezkuntzaren kalitate maila, gizarte osoaren lanaren fruitua da. Kasu honetan, gizarte honen meritua. Irakasle, guraso, erakunde, hezkuntza eragile guztiona laburbilduz. Guztion artean, kalitatezko hezkuntza lortu dugu. Hobetu daitekena, bai, bikaitasuna bilatu behar duena, baina gaur egun maila altuan dagoena. Ikaslea dugu helburu. Gure seme-alaben formazioa eta etorkizunerako prestakuntza da jomuga. Ez da edonolako erantzunkizuna, eta hala ere sarritan ahaztu egiten zaigu. Harriagarria dirudien arren, irakasleok egunero egiten duzuen lanak ez du behar bezalako errekonozimendurik jasotzen. Sistema honen zutabe zarete, zutabe sendoak gainera. Etengabeko hobekuntzan oinarrituta gaur ondo egiten dena bihar hobetu daiteken ziurtasunarekin. Eskerrik asko lan horregatik. Hala ere, etengabeko hobekuntza hori, maisu eta andereñoen kasuan ez ezik, beste esparru guztietara ere zabaldu beharrean gaude. Eta helburu hori elkarlanean, baino ezin dugu lortu. Ikastolek beste ikastetxeekin batera asko eman diote gure gizarteari. Eta hildo horretatik jarraitzeko asmoarekin, elkarlana beharrezkoa dugu. Hor dugu, adibidez, genero indarkeriari aurre egiteko plana, guztion artean lantzen ari garen edukia, denon artean osatzen ari garen programa aitzindaria. Bakea eta bizikidetzari eskolatik egin beharreko ekarpenak ere, elkarrekin partekatzen jartzen ari gara, denok denekin. Elkarrekin bizitzen irakastea baino gauza garrantzitsuagoak gutxi egongo dira. Bigarren hezkuntzako zenbait ikastetxetan jarri berria den Auspoa programa, zentroetako programa garatzeko asmoarekin eta hezkuntza ez reglatua bultzatuko duena. Eta hizkuntzei begira, beti ere elebitasuna bermatuz, atzerriko beste hizkuntzetara zabaldu beharra dugu. Ikastolek ere argi duzue egin behar hau. Plan, egitasmo hauek, bakoitzak bere esparruan, gaur egun dugun hezkuntza sistema osatzen laguntzen dute. Hoberantz doan sistema, naiz eta baten batzuk oztopoak jartzen ahalegin du. Gure interesak zeintzuk diren jakiteko, ez dugu kanpoko inoren laguntzarik, inoren beharrik. Azken hilabetetan, LOMCE delakoren mamua dugu segika. Ustez gure onurarako izango diren aldaketak goraipatuz eta inposatzeko asmoz. Egia esan, ez du gai honetaz larregi mintzatu nahi, baina beste behin ere gure posizionamendu argia azpimarratuko dut. Eta gure, esaten dudanean, ez naiz bakarrik Eusko Jaurlaritzaz ari. Uda aurretik, Eusko Jaurlaritzaren egoitzan hezkuntzako eragileekin izandako bilera hartan argi geratu zenez, ez dugu gure hezkuntza sistemaren interesen kontra doan ezer onartuko. Gure eskubideak defendituko ditugu, gure gaitasunak gureak direlako. Lege horrek jasotzen dituen helburuak guk aspaldi gainditu genituen. Estatuko beste toki batzuetako maila igotzeko sortu den lege horrek agian on egingo die gu baino asko okerrago dauden erkidegoei, baina guri ez digu balio. Hala ere, ez gara inozoak. Jakin badakigu haserre hutsarekin ezer gutxi lortuko dugula. Mugitu beharrean gaudela, eta hasi gara jada mugitzen. Aipatutako bileraren ondoren, duela 10 egun, hezkuntzako eragileekin bildu ginen, legealdi honetarako gobernuak aurreikusita zuen helburu baterantz abiatzeko. Hezkuntzako euskal lege bat helburu izan behar duen lehen urratsak emateko. Bertan, euskal kurrikuluma lantzan hasteko gonbitea luzatu nizuen, beste ikastetxe eta eragileekin batera. LOMCEk proposatzen digunari aurre egiteko besteak beste, baina ez horretarako bakarrik.
Lege berri horren mehatxu gabe ere, gure sistemak kurrikulum bateratu baten beharra du. Ikasleek oinarrizko konpetentzia guztiak garatzeko eta bizitzarako prestatzeko bideak, ikasgaien edukiak, lortu beharreko helburuak, irakasleen formazioa eta abar jasoko dituena. Beti ere, konsensuan oinarrituta, erakunde sozialen eta politikoen adostasunean oinarrituta. Jakin badakit ikastolek kurrikulumaren inguruko hausnarketa eta zehaztasuna landuta duela jada. Seguru, ekarpen baliagarri izango dela guztion artean eratu beharko dugun kurrikulum hori begira. 9 hilabete hauetan, beraz, lan asko egin dugu. Proiektu asko jarri ditugu abian. Kurrikuluma lantzeko lehenpausoak eman ditugu. Eta hildo beretik jarraituko dugu. Ikastolen hobekuntza hezkuntza sistema osoaren hobekuntzan oinarrituko da zati handi batean. Eta alderantziz. Elkarrekin egin dugun lanak bere fruituak eman ditu urte hauetan guztietan. Beraz, badakigu zein den erabili beharreko formula. Bukatzera noa. Momentu ekonomiko gordina bizi dugu. Jakin badakigu beharrizanak handiak direla. Eta ezinezkoa dela denetara iristea. Hala ere, iritsi bezain pronto, lehentasunak identifikatu genituen. Beti ere hezkuntza sistemaren kalitatea bermatzeko ahaleginean. Esfortzua handia izaten ari da denona eta horrek bere emaitzak dakartza. Adibidez, 0-tik 3 urtetarako diru laguntzak hobetzea lortu dugu azkenean. Oraintsu hartutako erabaki izan da eta pozik gaude diru gehiago jartzeko aukera izan dugulako. Eta kooperatibei dagokienez, guk jarretzen dugu hitz egiten eta aurreratzen dizuet asmoa deialdi horri berrizkuratzea izango dela. Besterik ez, ikasturte ona izan dezazuela eta gure hezkuntza sistemak beti bezain indartsu jarrai dezazela. Eskerrik asko. Mila esker sailburu anderea. Bada gehiago? Bai, Gipuzkoako aldun nagusia ere hemen dugu. Kontxo. Martin Garitano jauna, zeurea da hitza. Sailburu Andrea, Koldo Tellitu, jaun Andreok, egunon guztioi. 50 urte, ez da gutxi. Heldutasuna erakusten duen zenbakia da. Eta jakinean, esate dizuet nik neuk ere 50 urte bete ditut aurten eta. Lehenik eta behin, eskerrak eman behar dizkizuet, ikastolei. Gure hizkuntza, gure hezkuntza, gure kultura, gure izana, eta ez bakarrik gure izena, bermatu egin duzuelako 50 urte luze hauetan. Eta aipatu nahi nuke ere ikastolek erakutsi diziguten balioak. Lehen Koldok aipatu ditu, segurazki ni baino hobeto, herrigintza, hor dago oinarrituta ikastolen mugimendua. Konpromisoa, gurasoena eta irakasleena, langileena. Ahalegina, auzolanean eraiki dugu guztion artean ikastolen mugimendua. Eta elkartasuna, bata bestearekiko, indartsu zegoena, ahulago zegoenarekin. Eta horretaz, egun hauetan asko hitz egin dugu. Baina guzti honekin batera, ez da bakarrik borondatea. Berrikuntzan ere aurrerapauso galantak eman dituzue. Hezkuntza proiektuan berrikuntza, gaur egun, hezkuntza modernoa dute, erakuste dute ikastoletan. Kalitatezko hezkuntza. Eta horrek eragiten du arrakasta. Eta horrek eragiten du gurasoek umeak aurrak ikastoletara eramatea. Eta bide horretan, 50 urtea zineten bide horretan, gure aldundia bide lagun izan duzue. Oso estu lotuta, eskutik helduta. Jakinean, eta Kristinak eta Koldok lehen aipatu duten bezala, ez digutela ezer oparituko. Ikusten dugu Lonzeren kasua, ikusten dugu suprefektaren kasua. Gure kasuan, Salvador kolegioaren alde egin genduen laguntza, eman genduen laguntza, Urkijo jaunak ia epaitegitara eraman du
guk egiten ditugun horrenbeste gauzekin batera. Espero ezagun, beste kasuetan bezala epailek kasu gutxi egitea Urkijo jaunari. Eta guzti hau esan da, aitortu behar dezuet, nire impresioa, nire sensazioa, nire konbikzioa, aurrera egingo dugula, aurrera egingo duzuela, elkarrekin aurrera egingo dugula, sasi guztien gainetik. Mila esker. Mila esker Garitano jauna. Bufa, urduritzen hasi naiz. Zer duzu azukreko eskorra? Ameriketako presidente aurkeztu behar diguzu ala? Ez, urduritzen hasi naiz ospakizunaren unea iritsi delako. Zer prestatu digute ba? Tartarraldoi bat? Ez dakin niraginek hainbesterako gozoi esango dutenik. Ez, urduritzen hasi naiz ospakizunaren unea iritsi delako. Ospakizun omenaldi, xume bat prestatu dugu. Xumea, baina bihotzez eginikoa. Xumea izan zen ikastola hauen sorrera, garai oso zailetan sortuak. Herritik herriarentzat, gurasoek aurrentzat, irakasleen konplizitate guztiarekin. Bai, lokal txiki batzuk, etxe partikularretatik etxe behetako aretotara jauzi egin, eta denboraren eta gero eta ikasle gehiagoren laguntzaz, egungo ikastetxe txiki, ertain eta handietara igaroz. Etorkizunaren zehazgabetasuna, itxieraren mehatxu iraunkorra, bidegia izan ziren. Bidea irikizuten gaur egun garenera iristeko. Baina haiek ere ez diren utxetik abiatu. Ia 50 urtatzera, Muñoak lehenengo ikastetxea sortu zuen Donostian, eta gerora sortu ziren bestein bestetik edan zuten. Gerrak eta Frankok itxarazi zituztenen segidak dira orain 50 urte ireki zirenak. Ospakizun omenaldi xume hau, ez da beraz, nondik gatozen erakusteko soilik. Omenaldi honek erakutsi nahi du, haiek hasitako bidea ez dela amaitu. Bide luzea dugula egiteko, baina bide hori ezagutzen dugula, haiek zehaztu ziguten eta noranzkoa. Bai, ez nekea, ez da bide txarta, gora, neska mutilak! Udazken koloretan landen lurrinak zeharkatuz ita zoroit ta iganauk. Udazken koloretan landen lurrinak zeharkatuz ita zoroit ta iganauk. Zuaitz biluziaren gerizpean orpondoan orbelaren hilobi horiz eta gorriz denan lokarturik denan lokarturik. Eskuratu ostoan, xume bezain ere, hain soila bere bihotzean, zuaiz guztiaren bizkortasunez, hain betean, non erortze honen duintasunak, irikantatzera nadaman.
bihotzari. Sonatzaiok kezkaturikote, joate askearen oparotasunea, betikotasunaren irrian zirudik, irrian zirudik. Batiguna du kanden borak, bere baitan egositako ametsetaz, isekaz, bailegoan nere baitako ametsetaz, isekaz, baitlegoan. Udazken koloretan landen lurrinak zeharkatuz, ita zoroit ta iganak, hain soilireri hotzean, hain xume adiorik gabeko partitzea. Betoz beraz, ongi merezia duten omenaldia jasotzera. Aita Larramendi ikastola Andoain. Astileku ikastola Portugalete. Elgoibarko ikastola Elgoibar. Orereta ikastola Errenteria. Pasaia Lezo Liceoa, Pasaia. Resurrección Maria Azkue ikastola Lekeitio. San Benito ikastola Lazkao. San Nicolás ikastola Algorta. Santo Tomás Liceoa Donostia.
Zatozte aurrera. Zatozte aurrera. Ez unkigarria. Aurrera mesedez. Unkigarria benetan. Gustura gaude zuen artean, baina holtza utzi beharko duzu orain. Bai, izan ere, ikasturte hasierak ekitaldi honi amaiera emateko Urretxu Zumarragako ikasleen ikuskizuna ekarri dugu zuen begi eta belarrien gozamenerako. Dantza ikuskizuna dakarte, bai, Pierre Lancre gorrotu zuen hori bera. Inkisizio eta inkisizidero moduan, jardun nahi dutenak badiren arren, sorginak arituko dira dantzan gaur holtza honetan. Sorginak diozu? Sorginak bai. Zer, beldurra diezu? Sorginei? Direnik ez da sinetxi behar. Ez direnik ere ez da esan behar. Badiren edo ez diren ez dut esango, baina hemen datoz. Sugeak eta jart-jalo existitzen ziren garaian, iratxoak basoetako zaindariak zirenean eta lamiak ibaietako erreginak, Mari jainkosa zen guzti zahaltsua. Mari zen mendien eta uraren jabea. Bereak ziren zerua, hodeia eta ekaitza. Berea zen euria ere. Anbotoko sorginzuloa zuen bizileku. Eta handik ikusten zuen ikus zitekeen guztia, baita izakin iminoena ere. Gizakiak ordea, kezkatia saltzen ziren, Marik ez baitzien bidaltzen, uztarako hain beharrezkoa zuten euria. Mari, Mari, bidali ura, bidali euria behar dugu! Marik ez zuen entzungor egin gizakien eskaerarik. Eta sorgin taldea bidali zuen laguntzeko asmoz. Sorginen gaua, gaua eta sua, sua eta gaua, sua eta sorginak.
Take all of your wasted honor, every little past frustration. Take all of your so-called problems, better put them in quotations. Say what you need to say, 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 say what you need to say. Walking like a one-man army, fighting with the shadows in your head, living out the same old moment.
all of your wasted honor, every little past frustration. Take all of your so-called problems, better put them in quotations. Say what you need to say, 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 say what you need to say. Walking like a one-man army, fighting with the shadows in your head, living out the same old moment, knowing you'd be better off instead if you could only say what you need to say, say what you need to say. Take all of your wasted honor, every little past frustration. Take all of your so-called problems, better put them in quotations. Say what you need to say, say what you need to say, say what you need to say,
you need to say. Say what you need to say. Say what you need to say. Say what you need to say. Walking like a one-man army. Fighting with the shadows. Haze ikuskizuna, aho zabalik utzi gaituzte. Konturatzen zara aitona, artistarik handienak herri ikastoletan ditugu. Urretxu Zumarragako hauek bezala, anitz dantza taldekoak ere. Herri ikastolako ikasleak denak. Badakizu, herritik ikastola eta ikastolatik herrira. Arrazoi duzu, bai horixe. Eta gu? Gu zer? Ekitaldi guztia aurkeztu dugu, baina ez gara gu geu aurkeztu. Egia da, bai? Onatx beraz du, nire alboko hau Unai Ribera duzue. Eta onauko hau berri Zurine Zabalo, Zurriola ikastolako ikasla gara, antzerki eskolako kumeak. Ohore eta plazer handia izan da, ekitalde honetan parte hartzea. Mila esker guztioi. Mila esker eta datorren ikasturtera arte. Bai, baina gogoratu, orain hor kanpoan, otamen ederra prestatu digute. Bai, baina astiroian, osasunerako hobea delako. Baina batez ere gu geu, beranduxiago joango garelako eta dagoeneko goze garelako. Mila esker. Wow, wow.